Baionako Point de Vue festivalari hasiera eman diote gaur. Hiriko paretak arteaz jazteko helburua duen ekimena urriaren 23an bukatuko da. Aurten Baionako mugak gainditu eta Ipar Euskal Herriko beste hainbat herritarra zabalduko da festivala. Hain zuzen Irulegi, Uztaritze eta Izturitzera. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan arreta berezia jarriko diogu Baionako Point de Vue festivalari. Eta horretaz gain, gaurko saioan ere Aitor Zabaleta lankideak Bizipoza elkartearen proiektuaren berri emango digu. Ongi etorri! Point de Vue Street Artaren festivalaren edizio berria hasi da jada. Baiona Airezabaleko museo bilakatu duen hitzordua eta egun elkargoak bere gain hartuta duen festivala izan da, Ipar Euskal Herri osora zabaltzen da museoa. Festival hori hasi zen Baionaren iniziatibaz, dola 6 urte orain. Aurten 6. edizioa eta dola 2 urte Euskal Elkargoak hartu zuen bere gain horren antolatzea. Eta horrengatik lehenen txeku bat egin ginuen Donapaleun, Amikuzen, eta Urruñan, ego Lapurdin, eta ikusi ze arrakasta, ze agera ona okan zituzten artistak, erabaki dugu segitzea eta pixkat zabaltzea gehiago, sartzea gehiago barnekaldean, horrengatik aurten, bagoaz Arberu alderat, Istuitzeat, Baigorri alderat, Irulegirat, eta hirugarrena Uztaitze, errobiko hiri handia, Uztaitze alderat. Bakotxak artista bat errezibitzen du, artista hori egoiten da, egonaldi bat egiten du 10 egunekoa, eta trukaketa. Biztanleekin, eskolekin, pasatzen diren jendeekin. 2017an hasi zen eta dagoeneko 77 lan daude ikusgai, eta beste 11 une honetan sortzen ari direnak. Hastapenetik festivalak ukan duen arrakastaren erakusle. Orain bilakatu da kasik zirkuito turistiko berezi bat, kultural zirkuito bat, bereziki Baionan, murru batzuek fama handia dutelako, orduan jende batzu etortzen dira horrengatik. Eta orain orduan zirkuito unik gehitu behar diogu Ipar Euskal Herriaren eremu osoa. Artea denentzat eta denean festivalak irauten duen denboran gainera, bisita gidatuak, kontzertuak, tailerrak, erakusketak, performantzak eta abar luze bat aurki ditzakegu. Artistekin hitz egiteko aukera ere bada, mundu osotik etorritakoak. John Wentz estatu batuetako bat artean, Izturitzeko frontoiaren gibelean egin du lana. Gizakien gorputza eta giza figurak lantzen ditu, lan errealistak. Beste estilo bat, poze kaligrafistarena. Idazkera, kaligrafia lantzen du Frantziako artista honek. Mon travail, c'est de travailler sur les écritures, c'est de trouver des nouvelles... Idazlanekin egiten dut lan, alfabeto ezberdinak nahazten ditut, arabiera, sanskritoa, latina eta bat. Et de recréer des alphabets à partir de tout ça. Et travailler de toute façon autour de la pénurie d'eau dans le Pays Basque. Urreskasiaz hitz egin nahi dut lan hauekin, Uztaritzeko eta Baionako lanekin gaiontaz hitz egin nahi dut aurten. 6. edizio da jada Street Artaren munduan Baiona ezagun egin du festival honek eta iparralde osora hedatzeko prozesua zabaldu du. Baionatik abiatuz, nahi du gure hiri nagusitik, herri tipi-tipietaraino, Isturitze eta Irulegiraino. Eta espero dugu ondoko urteetan, Siberura buruz, baita Sarnegu mundurat bidasune alderat, ala hiriburu mugerre alderat ere zabaltzea. Point de Vue festivalak Baionako mugak gainditu eta Izturitze, Uztaritze eta Irulegiko herrietara mugitu da urten. Irulegin hain zuzen, Le Pinceau Vert d'Antoine, Suizatik etorritako artista obra bat egiten ari da urte bat bete duen lokala birtziklategiaren egoitzan. Eginen du laster urte bat irekiak girela eta elkarte proiektu bat da, eta bizki konten gira, muntza intzinatzen da, eta nahi genuen ospatu, eta beraz, gero aspaldidanik deitu ideia ukana genuen, eta beraz proposatu genion jitea, obra baten egitea. Ez artista bera, baina festivala, eta Point de Vue festivala izena du, eta Baionan ikusten dira
festival horren obra gehienak, baina noiztenka ere jiten dira barnekaldera ere, eta hor be konten gira, eta hautatuak izan gira be obra baten egizbitzeko birziklategiko muruan. Saiatzen gara kostaldean ez ezik lurralde osoan artista garaikideek ere adirazteko aukera izatea. Leku hau hautatu dugu trantsizio energetikoaren inguruan interesgarria iruditzen zaigulako materialen birziklapena. Badakigu gainera artista asko engainatu direla gai horretan. Hemen eta Suitzan gertatutako suten arira, obra omenaldi bat da suteetan suhiltzaileak lagundu dituztenentzat. Suitzako artista honek erabiltzen duen teknika berezia da, egurra bera lantzen duelako. Egurrezko pareta hau instalatu dugu eraikin honetan. Formak pintura espraiekin egin ditut kontraste gehiago emateko, eta orain egiten dudana da egurra leundu argitasun eta bizitasun gehiago emateko obrari. Puendobi festivalaren baitan parte hartzen duten artistek askatasun osoa dute haien obrak egiteko. Ez dakit zer egingo duten, publikoarekin batera deskubritzen dut. Artistaren ibilbidea aldez aurretik ezagutzen dut, baina obra bukaeran ikusten dut. Ez didate deus eskatu, oso ongi dago, nahi duguna egiten dugu. Askatasun hori arriskutsua ote den galdegitean, beti beldur bat dago, baina beldur hori sanoa da. Badakit profesionalak ditudala aurrean eta ez direla umore onaren kontra joango. LPBD artistaren obra datorren asteburuan estreinatuko dute. Bizipoza elkartea mundu berri bat guztiontzat ekimenaren 3. edizioa prestatzen ari da. Bertan, 11 kantu eta bideoklip osatzen dituzte ekitaldi bakoitzean. Izaera bereziko gaiak lantzen dituzten Euskal Herri osoko 35 elkarterekin egiten dute lan. Alegia, hainbat eskubide onartu gabe dituzten familia eta aurrekin. Eta bakoitzari bere kanta proposatzen diete proiektu honetan. Sarituta gaude, elkarrekin gaude. Pues horrela beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegulako, gai guzti horiek gizarteratzeko, balore guzti horiek gizarteratzeko, eta izkenean elkarrekin guztiontzat beharko luken herri inklusio bat eraikitzen ari gehala uste dugu, elkarrekin, euskeratik eta euskeratik. Eta proiektu honen bidez guzti hau egiten da, musikaren bidez, hitzaren bidez eta irudiaren bidez. Azkenean elkarlana da, oinarria bai Bizipozan eta proiektu zehatz honetan ere. Elkarteak eta euskal sortzaileen artean, edo elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Aurtengo kanta egingo zaion elkarteetako bat Juneren egoak da. 2013an minbizia jota hiltzen Juneren familiak bizi izan zuen trantzearen ondorioz, egoera horretan dauden familiei laguntzeko helburuarekin sortu zen elkartea. Gure helburua da batez ere, sortzea sare bat familia hauei laguntzeko. Sare hoien barruan ere da, Bizipoza proiektuan egotea eta proiektu ezberdin garatzen ditugu segun zenolako beharra sortzen diran. Xabi Zabala konposatzailearen musikari Ines eta Etxe abeslariek jarri diote ahotsa eta Miren Artetxe bertsolari endaiarrak aldiz hitzak. Eta letra honetan islatu nahi izan dut, txorien eta tximeleten metaforaren bitartez, batzuk bestek zaintzeak duen garrantzia eta pixka bat zaintzen duen ari ere laguntza martzaiola eta laguntzen duen hori ere zaintza eta zerbait kolektiboa dela eta ez dela soilik familiaren baitan gertatzen dena, baizik eta talde zabalago baten baitan. Prozesu honetan denean ezagutu ditut elkarteko kide batzuk, baina amets da esandako familia horietako bateko kidea eta berak ederki irakurri du eta berak hautatu ze zati nahi zuen irakurri eta nik ze zati irakurri eta berak agindu du eta nik obeditu. Azken finean, gizarte modura elkarrekin, bidea errezago egiten bai da bakarrik baino, eta guztiok dugun ardura ere badela azpimarratzen dute. Nik eskatuko nuke empatia pixka bat.
Hori da, eskatuko nukela. Aitortza bat, eta benetako aitortza bat, elkarte hauek egunerokoan egiten ez duten lana izugarria dalako, ez guztiontzat beharko luken herri horri, ez inklusibo hori eraikitzeko eskubide guzti horiek bermatzeko. Bagoaz gu loiura urduri zure bian. 2023 hasieran izango dugu mundu berri bat guztiontzat lanaren 3. edizioaz gozatzeko parada. Kanta berriak ezagutzeko esperoan, azken edizioan Txernobileko lagunak elkartearentzat Jurgi Ekiza Baiondarrak parte hartu zuen kantarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikus-entzuleok, mundu berri baten esperantzan, bihar arte. Ez dakizu zure falta izan dugulatan, jakin mila aventura zain ditugula. Misa laguna Ukrainiatik gurera etorri zara barrutiko satzera.